Eskerrik asko. Nora begiratukot? Neuri begiratu, neuken gotzutez galdera danak, eta zure ondo-ondotik erantzun, eta zeuke nahi duzun dana esan, zure gogoetak jakiteko gabezen gana, así que horixe. Vale, nahi duzuenean orduan. Vale, prest gauz? Prest. Vale, venga 3, 2, 1... Nire ustez azkanian jentiak kasu gehiago edo atentzio gehiago ipintzen dute pertsona famatuari urrien eta onduan daukau zenari baino. Emoten da oso zer esanguratzua egin daben pertsonari, hau da, zenbat eta publiko handiz daua eta jenteak kasu gehiago egiten dutela pertsona horreri eta garrantzi gehiago emoten jakela pertsona horreri, baina nire ustez garrantzia emon beharko eutzagun edo arretia ipini beharko gendun gure onduan daun jentiari. Nik nahi dutena jakin da nire ama zelan dagoen, ez? Nire aititza zelan dagoen, amuma, osaba, iseko, nebarrebak zelan dago zen. Eta bebai, gai aktualen inguruan ze iritzi dauken. Ze azkan finean, guk eitzen duguna, nik eitzen dutena, edo eurak eitzen dabena, ez da milaka pertsonak ezagutuko, baina nitzako nahiku da, nik eitzen dutena bestientzako importantea izatea. Pertsona arruntok badaukau zer esana. Arruntak. Nitzako inorrez da normala, inorrez da arruntaz. Azkan finean, zer da normala izatea, ez? Nik neuk ez dakit. Leku batetik bestera noianian, bete bihar batetik besterako tarte horrek eta momentu horrek dira neure momentuak dizenak. Eta momentu horrek erabiltzen dute pentsateko normalian. Naz, pertsona bat asko pentsaten da bena, eta horrek dauko alde onak eta txarrako bai. Askotan, hainbeste pentsatan neure burua saturaten dut. Azkan finean, pentsaten dut, ostras, jaioten gari momentutik espero da bezeo zer guaitzik. Ezaten gaitu, inkluso zer garin, ez? Gizonezkoak garin, emakumezkoak garin, zelan jantzi, zerrein. Jentien espektatibak bete nahi izate horrek gelditzu arazi eitzen hau. Eta erabaki bat hartzerakoan hainbeste buelta emotiak be, atiak zarratu lantzerik eitzen dutez. Atia zarratuta? Bai, historizuak egizazan asko gustaten jatez. Azkanian, liburu bat irakurtzen dozunean, edozein personaje alzara izan, edozein motakoa. Eta zeo zer idazten dozunean be, personai bat zerotik sortzen dozu. Orduan, personaje horren ertz guztizak irakurliari ezagutaraztia be interesantia iruditzen dut. Jendartien kanon horrek segidu barik idaztia da la hostia. Zezu zara libre nahi dozuna idatzi eta transmiti duteko, eta irakurten daben jentia irakurliak dago prest idatzi dozuna realidade modura hartzeko. Eta pelikuletan bardina pasaten da. Elkarrizketia lau erenetan agertzea nahi dozula, basea itxik ez. Koloria piloa nahi dozula satura, superrondo. Zuri baltzea nahi dozula, bebai, ez dakit. Elkarrizketa baten arpeiza agertu behar da derrigor, ez dauko zetan. Igual ikarak dira, jentiak zer esango daben, zer pentsako daben, eitzen dozun horrek ze ondorizo eukiko daben. Horrek danak azkanian eitzen zaitzuna da para, gelditzu. Baina ikarak afrontaten ikasi behar du. Eta atzera botaten zaitzun horreri aurre eitzen. Gatsa dela, bai. Ez
ez dakit nun entzunez ikusi neban, baina bada hola 20 segunduen arau bat, holako zer da. Entzaren dut Matt Damonen pelikula batek ikusi nebala. Holan, enaz askori gogoratzen, baina salagitzi gora bera, bizitzan aurrera eitzeko bihar dozun bakarra, dizela 20 segundo. Ausartiza, edo pausu emoten ausartiza emon gotzuen 20 segunduen tarte hori. Zeo zer nahi badozuen, baina ikari emoten badotzu hori eitzeak, pentsa bihar dena da 20 segundo daukazuzela. Eta 20 segundo horretan, babestuta zagozela, uka ezina zaila, imparablia zaila. Eta bihar dozun bakarra 20 segundo dizela. Zeure buruari limitiak eta mugak ipini biharrian, horizonteak zabaldu bihar duz, atiak zabaldu bihar duz. Egin nahi duguna, sentidu nahi duguna, sentidu. Esan nahi duguna, esan. Eta nahi izan nahi dugun hori, izan bebai. Zehaitzik ez. Ez que, zehaitzik ez. Ni Ariane naz, 21 urte daukatez, lekitarra naz, eta filosofia ikasten hau Donostian. Eta, honai dira nire gogoetak.